salatu izan dugu aurreko astean bai EAJ-ko batzokiak, bai alderdikide batzuk jasandako eraso batzuk, kontuan hartu behar dugu, bai batzokiak, bai alderdikideak eta alderdizaleak arazo politiko baten ondorioz edota jokaera politiko baten ondorioz jasa izan dituztela mehatzuak eta bai erasoak, eta horren ondorioz salatu izan dugu kasu hontan batzokiaren erasoa Ernaik sinatu izan zuen, eta horren ondorioz komunikatu bat atera izan dugu eta prentza ohar bat bebai jakinarazteko eta salatzeko.